Kaixo, Saga! Kaixo, bieni. Zeus! Ondo, oso ondo. Jo, edakizu zeluzioa, ja, zukin egotea hemen behinetan, bai. Bai, niri ere egiten, Bueno, esango dugu gauza bat, Zagatani eguneko gaude, Bai. aitzaldetan hemen egotekea, niri bizitza aldatu zait, guai independiente nago, eta Zaga egoten nanekin aitzaldetan baiet. Hori da, bai. Oso neska langilea eta Bueno, hori izaten dute. jaitoa da. Euskalduna gainera, baina esango genuke euskaldun bat Sevillan jaioa. Bai, hori da. Nolatan. Bueno, nire amamengoa da, ama Goizutakoa eta aita San Juangoa ditu. Eta, bueno, Sevillera juntzan behin oporretan eta aita zautu zen. Bai. Eta orduan, bueno, balen da bizi urte baten genuen hemen, San Juanen, gero Sevillera joan ginen, eta ja azkenekoan ja 12 urtekin hona etorri ginen, eta hemen gaude. Gogoan dituzu Sevillako urteak. Bai, klaro. Klaro, azkenen LH guztian egin non. Eta lagun, bueno, oain ja ez ditut lagun asko, baina indikan mantentzen de beraiekin erlazioa. Eta familiar dian dakat, así que. Egingo zenitun lagunakan, eta kalega ertegatzeko, eta jolaitzeko. Bai, ian genuen barria da, deitzen geniona, eta denak hori biltzen ginen, gainagela berdinekoak. Imaginatuko zenun, klago, txikia izango zinan, baina imaginatuko zenun, etokizun batean, Euskal Herrian, Euskal bizitza bat egingo zenula edo. Ez, hasiera baten ez. Ni gainera San Juanekan amets bat bezala. Niretzako zan honea udaratan etortzen nintzen, urtero etortzen nintzen udaratan. Orduan etortzen nintzen amona taitonerekin egoteko, eta niretzako zan hau bizitzan librea. Gero ara juten nintzen, eta eskolan, ezakize, baina honirekin zan. Gozada. Ni entzun edakaz, euskara beti denek jakin duzula, bi pertsonen gatik, baina bat azake, bat oso garrantzitsua alde batetik ama, eta beste aldetik amona, ez? Bai, hori da. Bueno, ni azkenen hemengo amonerekin erlazioa asko izan dut beti, eta egunero hitziten genuen. Nire emozionatu ingo naiz eta dena. Ona da. Eta, bueno, beti egunero hitziten genuen gauetan. Eta bere etortzen zenean, oso momentu hona pasatzen genitun, naiz eta eskolak negon. Eta honea etortzen nintzenean, berdina, oso momentu honak. Eta beti negarrez bukatzen nun. Hemen juten nintzenean, eta bera handik etortzen zenean. Beti baztertzen ginenean, beti gizon negarrak egiten ditu. Eta, bueno, hori ni berarekin beti euskeraz hitz egin dut. Txikitan eta gero haunditan ere hemen egon naizenean, berdin jarraitu dut berarekin. Eta gogatzen naiz nire anaia, hori, bera txikia zenean ere, 4 urte ezakit, gero ja 5, 7 urtek arte, ane on ginela, ontzan amonerekin hitz egiten inglesez berak esaten zuen. Nik amonerekin hitz egiten nun, eta telefona pasatzen dut nire anaiari eta esaten zuen. Joe, ama, yo no quiero hablar con la mona, que me habla en inglés. Baina niretzako polita zen berarekin euskeraz hitz egitea. Berezia. Esan duzu, uragatan asko edutzen zinetan, eta bakize, baina badago beste faktore handi bat, ikasketak. Egiteraz, eta gero, bapatean euskaraz, nola izan da prozesu hori. Bueno, hasiera baten oso zaila. Ze azkenen ez da berdina, hori, euskeraz hitz egitea, kaixo zer moduz, ondo, hemen gaude guazen zozartzea, edo ja hasi gizarte edo naturan eskatzen dien azalpen horiekin, ez? Eta hasiera baten, nik betidanik arazoak izan ditut ikasteko, bai Sevillan, bai hemen.
Baina, klaro, ja euskerarekin ja izaten zen como un plus, ez? Eta orduan hasiera baten honea etorri nintzenean amarekin ikasten nun. Hori, gelan sartzen ginen biak, ze testu bat irakurtzen, batzuetan berak erderaz pasatzen zian informazionik ulertzeko, eta horrela probatu nun, DBH. Nik uste DBH-ko titulua amatan elkarrekin atea genula. Bueno, guaiak gugutxo bat egiten nahi zeate elkarrekin, Bai, egia da. Administraritza. Bai, oina desberdina. Bai, oin ni berari laguntzen dut. DBH-tik oker banago zuzenu, baina eglimaiako ziklogo pasa zinen, Bai, hori da. Nik betidanik argi neukan horrezkuntza ingo nula, eta horrea salto egiteko, ze horrezkuntza 20 mailako titulu gradua da, horrea salto egiteko egin behar nuen arreta. Eta bueno, arreta inun, justo kasualidadea, pues, aita Parkinsona dakin dakat, orduan, pues, etxean ere neukan hor pixkat, esperientzia pixkat, esan dezaket. Eta gustatu zitzaidan. Eta, bueno, naiz eta jarraitu, bueno, erdi mailako tituluan, osea, graduan oskiko zinun, bizitzaz, orokorrean. Eta HH-ko gradua inun, baina hala ere gehiago zauzitzaidan erdi mailakoa eta jarraitu nun horrek. Hori esan behar nu, erdi maila ziega batean gogo gabe hazen zinen egiten. Bai, izan zen salto bezala, bai. Enekan pentsatuta hor galitzean hiloka. Enun pentsatzen. Eta begira enun zauden. Eta begira nun gauden. Bueno, baina beko, hau eskuntzak pila bat emango zizun. Bai, ere, bai. Eta gaina hori unibertsitatea zinun ere, orduan, hori, testuak egiteko modua eta azalpenak emateko modua ere lagundu ditu. Eta umeak eta ikasteko sistemak beharekin, eta hori esan polute, nik ingo guai. Dena zuen zer gatza ingo zenun. Batzukatu eta beziakin hasi. Ezagutzekea. Baina, geroga, marketina eta horako saltzatan ere ibilizea. Bai, ibili naiz tokando todos los palos esaten dela. Azkenen egoitzetan eta horrela lanen neon bitartean beti bajak kubritzen eta bakazioak edo. Orduan, bitartean, lan iten nuen bitartean, kurtxoak eta atera ditut, eta bat izan da marketing. Eta gero, bueno, zurekin naun bitartean, administrazioa egin dut. Guazak, soflo sanitarioa pixka bat eltzea. Nik jakin nahi dut, zezu egoitzetan eta etxeetan egondazea, eta kanpotik jendeak ikusten du unifikatuta bezala, eta nileno beti jotzen du soflo sanitarioa helduen gagaira, pixka autonomonak eta hori. Baina gero bagoak nolakoa da lana, edo ze alde dago etxea eta egoitza edo. Nik usteet, nire esperientzia abia puntu jartzen, nik usteet, eta, bueno, usteet ikusten dela azkenen hori kanpotik. Egoitzan azkenean ordu asko dira, eta pertsona asko. Eta etxe baten, normalean, naiz, osea, interna baldin bazea ez, baina, bueno, normalean izaten dira ordu gutxi, baina denbora asko dagazu pertsona horrekin egoteko bakarrik. Orduan, pertsonalizatuagoa da. Azkenen hobeto ezagutzen duzu pertsona hori. Nik sortea izan dut, ze egoitzean hainbat ardura hartu ditut, ez? Egoitzan egon naiz tekniko bezala, egon naiz animatzaile bezala, eta egon naiz rezepzioan ere. Eta hor ere ikusten dira puntu desberdinak. Azkenen tekniko bezala zuzaute denbora guztien ordulariakin, eta toki batetik bestera, gauz batzuk guztien badituzu, pues, es lo que hay, ez dizu ematen. Etxe baten aldi beren, etxe baten, ordu badakazu, baino denbora asko, ez, zure gauzak egiteko. Baino, egoitzara juten bagea, eta sartzen bagea
monitore puntu horretan, orduan bai dakazula denbora bereekin egoteko. Niri hori gustatzen zitzaidan, ez? Egoitzan jo nintzenean eta monitore bezala egon nintzenean, bereekin esertzeko, denbora pasatzeko, hitz egiteko denbora nuen. Eta hori bai gustuko dudala. Galdera puntual bat egin duzu, igual oker nagoen, baina esperientzia gatu. Nik egin ditut auzolanak residentziten, adineko jendeari animatzen eta akompainamendua egiten, kaketeta jolasten, edo paseoak ematen eta. Baina ez zailan asetzen hainbeste gustora neona, baina ez zen nidea. Baina bai, sentitzen dut gure alojamenduga joteko garaian niretzako zen, bale, gu ondo pasatzera goaz, baina beraiek angelitzen dira. Eta nostalgia puntu hori ez. Bai, jende oso ezberdina dago egoitza baten barruan. Badago jendea handa ona eta ez dakidala ez zan onda hon. Gero badago jendea handa ona eta ez duna nahian egon. Eta badago jendea ere handa ona eta oso gustora da ona. Ni azkenen hori ez, horren esan dizudana. Monito bere bezala egon nintzenean, izan non aukera berekin hitz egiteko. Eta zeuden bi, esaten ziatenak, yo he venido aquí porque he querido y estoy muy a gusto aquí. Y yo vienen mis hijos, salimos de paseo, tal cual, pero yo sé que estando aquí estoy bien cuidada y no tengo ningún problema. Ja. Eta oso gustora zauden. Oso gustora zauden eta jabetzea ondo daudela eta. Bai, hori da. Eta beraien bizita zituzten, beraien familiara joten zian. Beste lekuetan ere egongo da, baina San Juanen badakigu badagoela, San Juanen pasaia oso etxeko zerbitzua, zer da hori, zaga. Etxezetxeko zerbitzua azkenen da ordu batzuk kubritzeko. Gu normalen juten geha dutxak egiteko, bazkari egiteko, bazkenen lan gehien duten ekintza horiek, ez, burutu alizateko. Eta gehiengoak dira, hori, goizetan dutxak egiten dira, eta hori bazkari, afariak, igual batzutan ere laguntza nonbaitea eramateko, edo eguneko zentrora, garbiketan pixkat, eta depende zen pertsona, ordu gutxiago edo gehiago ditu. Ni azkenen egon naiz igual etxe batzutan ordu batekin janeko zutenak, eta gero egon du naiz beste etxe batzutan igual 3 ordu, eta 3 ordu horiek ondo aprobetxatuta. Depende zen maila eta ze beharra dituzten. Lan aberasgarria da. Oso, bai. Bai, azkenen jendeak izan pila eskatzen dizu. Eta gogorra da, ni badakit gogorra dela eta jendeak kanpotik esaten du, que trabajo más duro, yo no sería capaz, nik ustez bakoitzak jaio gehala lan bat izateko eta egiteko, eta ni adibidez kamarera bezala naiz ikusten. O, jo que se, berdin zait, gidari bezala naiz ikusten. Baina pertsonei laguntzen bai. Nirakaz, zera hoi, banaketa hoi, gaueko lana bena. Lan hauetan askotan tokatzen da, ez dugu nahi, baina tokatzen da ez jendea pentsatzen du. Gauean lan iten du, nahi du lako tokatzen da, gaueko lana, nolakoa da, alako aglo batean gaueko lana. Ni egia da, naizela, nik esperientzia bizituet etxean, baina ezberdina da. Ni azkenen gaueko lan ez dut egin etxeetan, bakarrik nire amonarekin, eta hori Eta nirekin. Eta zurekin egon bat. Baina, oso ezberdina da zurekin indezakedan lan bat, edo beste etxe baten indezakedana. Zuk azkenen ez duzu laguntzarik behar, laguntza hundirik behar. Baina beste toki batean igual egoitza baten edo bai hona izela San Pedroko egoitzan,
eta hor bai dela, 2 orduro, ronda de pañales esaten dena, ez? Pañal guztiak aldatzea edo ezakiz ordutan, oneri medikazioa, ezakiz ordutan, ezakiz eta orduan zaude, gau guztian, zaude denbora guztien, pentsatzen pixkat, bai dituzula, momentu batzuk, pues, de desconexión o de descanso, baina, klaro, ezin zea lo ibili. Azken edo zer gauza, botiller ematen dutela, igo batzea, joan batzea, eta, bueno, da un poco esa tensión, ez? Denbora guztin. Bueno, zentro sanitariotik hauezkuntzaka. Zer da zuretzako hauezkuntza? Eske niretzako, oin esaten diazula, soziosanitariotik aurrezkuntzara, dia guzti kontrakoa. Eta gainea gu behiratzen dugun moduan, zuk esan dezula leheno, ez? Azkenen niretzako da pertsona helduei ematen zaien apoioa, ez? Zola ikusita dago. Naiz eta zu gaztea izan eta laguntza hori behar. Baina normalen ikusten da, eta horrela ikusita da pertsona helduei laguntzen diogula beraien azken etapan hoberen egoten, eta hor ja ez diezu ia ez zer erakusten. Osea, nik ez dizut bronka botako hau ez dezula egiten, o ez dizut hau esango nola egiten denez. Zen hile badakit urte horietan ja, pues, que te voy a tener que aguantar lo que hagas, osea, esan nahi dut. Pues ya está, indezu, iten da, garbitzen da, o moldatzen da, eta ya está. Eta horrengo egunean, pues berdina. Eta txikiei aldi beren, pues da laguntzea jakintza batzuk izaten, ez? Osea, da pixkat erakutsi nola da mundua, erakutsi gauzak nola egiten dien, nola pentsatu, igual batzutan ere. Bueno, baina, amankomuneko gauza bat ikustete eta esango dira, txogada bat da, baina, pañalak aldatu. Pañalak aldatzen. Bueno, amankomunean da pañala. Baina ez da pañalan forma, ez da pañala jartzeko modua. Zeldu baten pañala da kriston pañala, eta ume batena da oso txikia. Eta modua ere oso desberdina da. Ezkeren ume baterian kagatxatu eta jazta. Zeldu bateri, depende zeldu da, telita. Baina lotuja egitea. Lotuja, bai. Edukitu zu esperientziarik hauezkuntzako. Bai, bueno, nintzen praktikak egiten nintzen lizeon, San Juanen, eta hor lehendabiziko aldiz hartu nun 2 hilabeteko ume bat, oso txikia zen. Eta gero nintzen, urte bat edo la nintzen, jesuitasen onduan daon eskola bat, da de monjas, hori ja aparte, tema aparte. Bueno, nintzen 0-3 umeekin, baina nineon 0 bateko gelan. Orduan zan denbora guztien pañalak, biberoiak, eta gutxi gehiago negarrak. Eta lo. Bai, eta gustora, oso gustora. Nire guztan zaizkit edo oso txikiak, edo ja oso hundiak. No tengo término medio. Ni nago ere, deska. Tú te has colado. Unibertsitatea hasi zenun, esango dirazu, que coñazo egiten. Igual, egin zenitun 2 urte eta 3 urte. Eta utzi zenun, egitean zergatik. Bai, unibertsitatea hasi nun, nire kuadriako batekin. Bueno, gaina, honea etorri nintzenetik, ia dena ingenuen elkarrekin. Hasi nintzen erdi mailako gradua, ingenuen superior, elkarrekin junginan erdi mailako Erasmusera, Italira, eta gero unibertsitatean hasi ginen elkarrekin, lehen hezkuntza. Ni lehen hezkuntza no me movia mucho, baina, bueno, egia da hezkuntza egiten banun, gero asignatura batzuk hartu eta aurrezkuntzanak 2 karrera nitula. Orduan, bueno, más que tirando por mis gustos, tiré por lo que tenía más salida o lo que podía ampliar más. Urte bat inun, lehen hezkuntzakoa, no me moló nada, eta aldatu nintzen aurrezkuntzara. Horasi nintzen 2. urtea,
justo izan zen COVID garaia eta hasi ginen online egiten, ni amonan etxean neon, bueno, en fin, rollos. Eta lanen hartu ziaten, urte batez, aurreskola honetan. Eta se acabó. Ja hor se me abrió el cielo eta esan, no, ya está. Lanen hartu diate, ja jarrituko lanen nire bizitza zuan eta karrera utzi non. Eta printzipioz ez dakat intentzioa berreskuratzeko, gero ikusiko da. Pena, edo. Ez, pena ez. Oain ikusten dut eta esaten, bueno, bukatu banu, pues igual, Ja. otro gallo hubiera kantau. Baina ez, pena ez, nik uste asko ikasi etela ere karrera izan gabe eta... Nik kuriozitate bat daukat. Baina esan zenidan, hau hezkuntzako goi mailakin egon zintzezkela lehenengo urteko gelak eta bi urteko gela. Bai, graduakin uste dela 0-3 kubritzen degula. Ba, Eta ja unibertsitateko graduakin da 0-6, bai, o 3-6, nauz. eta goi mailako hoi eukita zergatik ezinen sartu hezkuntzako zerrendetara. Ba, ezakit, eske egia esanen nun asko pentsatu. Ikusi nunean gustora neola arretakoarekin, Ba, ba, igual egoitzetan edo etxetan edo horrela, enintzan preokupatu. Egia esan. bueno, ikusi ditugu zuge eguneroko lanbideak. Guain administraritza ikasten zaude Bai, modu ofertas de doa. trabajo por aquí. Jarriko ditu. Bueno, praktiketa gau hasi ditu praktikak Egia. gainera. Eta marketina ere egin duzu. Bai, Ez dakit palo asko jo dituzu, ez? bai. A ber, azkenen pixka desberdinak, baina nik uste egoitza baten sartuta denak beharrezkoa diela. Hori, azkenen arreta inun, gero igual administrazioa no tiene nada que ver, ez? Baina egoitza baten sartuta, bueno, eta etxez etxen ere, azkenen teknikotik kanpo beste arduradunak ere badaude. Orduan, bueno, administrazioan ikusten ere hortik. Nire intentzioa da biak lotzea pixkat. Bai, Egoitza baten edo etxez etxekoan, baina biak lotzea. lotura egitea. Bai, hori da. Zaga eta kilolaria ere bazaitu. Pixka bat, bai, pixka bat. Boleia. Bai. Zergatik boleia eta ez pilota edo futbola. Pues, Edo, a ver, pilota ya deskarto, ze Sevilla neon, orduan pixka gaizki. bueno, baina, badaude pilota lekuak Espainian. Bai, baina, bueno, etzan ohikoena. Eta, bueno, Sevillan bai eramaten dela pixka gehiago boleia, eta egia esan eske ez dago zergatik batez. Ni hasi nintzen 9 urte nituenean, más o menos, 8-9 urte, eskolan boleia zeolako. Sin más, ni nintzen gainera de las malas, niri etortzen ditzaidan baloia padarla de brazos, ez? Dela mugimendu bat boleian asko egiten duguna. Eta nik horrela iterakoan baloia atzera botatzen, non? Osea, era lo peor del mundo. Baina, bueno, gero eskolatik atean nintzen, hasi nintzen en el Club Cervantes, Sevillan, eta, bueno, goraka jo nintzen pixkanaka, eta honai aturri ginean, pues, berdina, boleian jarraitu, no? Lehen da bizikoa gauza hori, non? Apuntarma bolei. Txapelketak ere egingo ezin dituzte. Bai, bueno, izan genuen justo denbora da osona, Fortuna neon nintzenean, que ahora mismo no se lo recomiendo a nadie, baina, bueno, momentuan... Zergaitu, esan gaiteke. Bueno, a ver, Fortunan azkenen ez genuen ondo bukatu nik usteet inor, baina, bueno, momentu honak izan ziren, txikia ginenean,
ez ginenan konturatzen igual atzetik zeonaz. Eta Andorrara joan ginean, Torremolinosera joan ginean, eta gauza asko ingenitu nola politak. Ni gogoratzen ditut bidaiak, ere autobus bidaiak luzea, gogoratzen ditut, pues... Kirolean ibilen nintzen eta justo Sevillara joan ginean. Eta bidai luzeak eta kirolari arteko relazio hori, ez? Bai, azkenen haces migas, ez? Bai. Eta, bueno, gero ja urtekin utzin nun, Fortunatik atean nintzenean, zakit 16 urtekin edo 15-16 urtekin ustez. Eta hori hau nintzen kirolarik egin gabe. Bueno, apuntatu nintzen espinina, pero era más una excusa para salir del pinchopo con la cuadrilla que para hacer spinning. Eta hori hon ginen urte bat. Nire kuadriako batek spinning klaseak ematen zituen lezon, eta beste kuadriako 3 esan genuen. Bueno, bagoazen. Zer da, ostegunetan? Venga, hobeto. Atatzen ginen spinningetik eta gero kaina batzuk hartu eta atxera. Eta, bueno, hori utzi genuen, denak utzi genuen, baina ni berrizko nun boleira berriz. Kristian ezagutu nun, eta berak esan zean, oie, ¿por qué no te apuntas otra vez a volei? Eta peiratu genuen, talde bat zeon, eta juni nintzen. Kristian simbolo importante gara. Bai, zebera izan zen ere pixkat bultzatu zidana, berriz boleira apuntatzea. Bai. Bueno, aterako beha guzti honetatik, eta goazen saga pixkat galdera hogoko gakitea, betiko galdera hogoko gakitea. Zer musika entzuten duzu? Musika denetarik, bueno, zesango izut, kontatuko llego, baina musika pixka denetarik. Andy Lucas, Melendi, hauetakoak, La Oreja de Van Gogh, betiko abestiak, eta gero euskeraz ere asko. Oraingoak ez hainbeste, baino Enkore eta holakoak, Oberri txarra... Enkore, guau! Bai. Gatibu izan genuen ere, bueno, esatet izan genuen, ze justo noekoan buruan gatibuko kontzertu bat, eta kuadria joan ginene. Eta ezakit, orokorrean, pixkat, gero betiko abestiak, itxasoa eta olakoak, ella te pone la cabeza loca, baina bai denetari pixkat, euskalduna gehiena. Zonatzen dizu, Keike. Keike? Jarriko dugu gero. Vale. Zaga eta gaztea gea, eskerrak, ogei. Eskerrak, baina, vale. Ogei da urte dituzu, ikogeita zortzi. Bizitza osoa daukago, augenteko bilok, eta kit, zer gustatuko duten zuken egitea hemendik bost, bost urtega igual, ogain aite egin ez duzuna. Nola ikusten duzu zure gugua? Nik espero, zeni pixkat, kontrolatu nahiz pixkat tradizionala bihurtu naizela. Eta hasiera baten era muy cabeza loca, baina orain bai behar detela nire txia, nire mutila kasu honetan, nire aurrak o lo que sea, tokatzen bada, hemendik 5 urtetara yo creo que, bueno, andaremos ya con dinero y con cabeza como para. Bai. Eta, no sé, ez da katola, pues me quiero ir a no sé dónde ez. Bakarrik txukuntasun pixkat. Lan bat, dirua... Finkatu. Hori, pixkat finkatu, bai. Ez da katola ametxerik. Bai. Azoken galdera bat, bizurean mundu ez dakit nola esan, Polito, netan. Bolet, eta zogarri, eta kulture honetan, zukezkak izango dituzu, numela demezela. Edo igual dena da, de puto gure fuariara, baina ez dut zentzuria gauetan
loak entzen dizkizuten mamu horiek. Munduari begira? Ez, Ezagit. edo familia. Ezagit, momentu honetan asko. Osea, haber familia, familia eta ze izango den, osea, azkenen aita, dakizun bezala Parkinsona daka, eta haber. Eta beste alderik dirua, beti pentsatzen dut, osea, 26 urte dituta, beti jendeak esaten du ez, orain esaten dizu bezala. Jo, oaindikan bizitza osoa dakazute, oaindikan ezak ez eta esaten zu, bai, bizitza osoa dakat, baina oaindikan ez dakat lan finkorik, oaindikan etxea, eta nik oaindikan sortea dakat, ze badakit, oain aitona manen etxean nahola, eta ez zaidela etxerik falta. Baina ez dut ikusten puntua esateko, ostras, qué guay, ¿es? Estoy viendo como un pasito, es aquí, estoy como subiendo poco a poco. No sé. Da, kezka orokorra nik ustet. Osea, nire kezka hundiena da, ni txikia nintzenean 26 urteko bat ikusten nuela, eta ez zan, como, ostras, 26 urte, que pasada, zenbat gauz ditu, zenbat gauzin ditu, zenbat... Eta hona 26ekin ikusten nahi digo, pero que leches. Ez? Esatet, jolin, hau da, 26 urte izatea, ezakit pentsatzen untzera como más... Vaya mierda! Baina, iritsiko da momentua, ezakit, esaten, Komentatzen genuen, baina, loteria tokatuko ezaguen. Bueno, a ver. Ni ja, ez dut loteria eskatzen ja lan finko bat. Osea, pixkat, diruarekin pixkat, jolasteko matea, ez? Esaten dut. Osea, ez jolasteko, baino, lan finko bat izaten ja, zu badakizu hilabetean diru hau dakazula. Eta diru horrekin, pues, dakazula, kotxea, gasolina, no sé qué, pixua, bazkari, osea, no sé, no? Pixkat kuadratzea. Baina hilabetean, katuak. Baina hori, ez baldin badakazu diru sarrera finkorik, pues... Ea, bizitza konpontze deu. A ber, nik uste bion artean nengo deula. Aizko dite deu. Saka, mila, baina mila eskai momentu hau oparitzea gatek. Eta esango diego, agur gure ikuslei. Bai. Venga, agur! Agur, eskerrik asko!